Zeganera, ama egun betzuten oitik altzabarik bere goten zan, ez da? Bai, uniaren altzutan diz, bai. Bai. Orduen, eh? Igual iru lau egun, oian, oian. Egunetan egon berrizeten zan, Andrea etxetik urten barik? Bai, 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 bai. Baina bautizetan, bautizoa normalen urrengo egunean edo bai, atoan egiten zan, bai, ez da? Bai, bai, atoan. Egun migarrien edo. Ba, ama izan joaten orduan bautizora. Ez, ez. Nortzuk ero bate ben umea? Ama bitxe, eti bitxik eta. Ama beste bate, ba, ama umi ero bate. Uh-huh. Ama bitxe, eti bitxik. Eta beste hori nori izaten zen, etxeko andrara bat, ez da? Bai, bai, lagun bete. Uh-huh. Eta orduan bautizo egunean eta hola, ospakizunik egiten zen? Ez, bertan eurek ere, elixetan joan dienak. Eurek, igual tabernan edo zeo zer hartu, ez da? Hori zeo zer hartu. Gupintzuta lan egiten genuen. Eta nortzuk aukeratuten ziren, aita bitzi, ama bitzireko eta familiako akixeten ziren normalean? Bai, en general. Guri amintzete familikoak en general.